Arratsaldeon. Ongi etorri gaurko saiora, Akademiatik Plazara saiora, ekitaldi honetan ikertzaile gazte euskaldunak ezagutuko ditugu eta oholtzara igotzen direnean, ba haien ikerketak aurkeztuko dizkigute era divulgatibo batean. Lehendabizi nire burua aurkeztuko dut pixkat, Maite Longo Agirre naiz. Arte garaikidean doktore eta artearen historiako irakaslea EHUn. Ikertzailea, baita ere, eta UEUko zuzendaritzako kidea naiz. Gaur, aurkezle lanak egingo ditut, eta, bueno, izan ere UEUn prest egon behar gara edozer erronkari aurre egiteko. Duela ez asko, ninengoen mikro aurkezpen hauek egiten, eta pixkat, despistatzen banaiz, nik uste zuzendari egingo nautela. Baina goazen arira, bai, Akademiatik Plazara ekitaldia dugu honekoa. UEUk azken hamarkadan lantzen ari den ildo estrategiko baten kokatzen da, ikertzaile gazte euskaldunei ikusgarritasuna eman nahi die UEUk eta beraien lana prestigiatzeko lan jardunaldietan aritzen da, ez? Despistatuta zabiltzaten ontzat aurpegiren bat ikusten du pixkat despistatuta, bazpare, argituko dizuet, zenbait datu emango dizkizuet kokatze aldera. UEU kultur elkarte bat da, bai? Baina unibertsitate esparruan lan egiten du bereziki, euskara goi mailan bere osotasunean garatu dadin. Helburu horri begira, UEUk bere historiako 52 urte, 52 urte hauetan zehar, gauza piloa egin ditu. Ezagunenak, udako ikastaroak dira, baina hori ez gain badaude hainbat ekimen. Adibidez, liburuak, sustatzea, bai, aldizkariak, liburutegi librea, hitzaldiak, ikastaroak, komunitatea biltzea, apunteak, topaketak, jardunaldiak, larra ona. Eta ez dut bukatu, ondina. Ikergazte kongresua, txiotesia lehiaketa, komunitate zientifikoa, biltzen duen inguma datu basea, artizarra sare soziala eta festa. Bai? UEU festazalea izan da, eta izango da. Dirudienez, Iruñako Larraona barnetegian, sekulako parrandak egiten zituzten, eta gaur egun, ikergazte kongresuan egiten dira. Nik behintzat hori entzun dut. Tradizio hori ezin muzin egin eta gaur hemen gaude elkarrekin ongi pasatzeko eta ikasteko asmoz. Esan bezala, ikertzaile gazteei plaza eskainiko diegu. Gaur beraien lana azaldu dezaten, baina ikertzaile veteranoak ere ez ditugu inolaz ere ahazten. Izan ere aurretik beraiek egindako lanak ahalbidetu du gaur egun guk egiten duguna. Eta hori dela eta, gazte hitza eman aurretik, ikertzaile senior luxuzko bati emango diot hitza. Bere ikerketa ibilbidean olako izan den azaldu diezagun. Eta adi, behar bada, gomendioren bate edo beste ere eskainiko digu. Aurkeztu dezadan behar den moduan. Ana Maria Zubiaga, genetika arloko katedraduna eta ikertzailea da, eta Euskal Herriko Unibertsitatean aritzen da. Haren ikerketa esparrua, minbiziaren biologia eta genetikaren arteko elkargunean topatzen da. Hainbat doktore tesi eta master tesi zuzendu ditu, ibelbide luzeko ikertzailea daukagu. Eta bere ikertaleak, harremanak dauzka beste talde askorekin, batzuk aipatzearen, ba, Bartzelanako ikerketa biomedikoko zentrua, edota Harvard edo Karolinska zentruak. Zenbakiak, 80 artikulu baino gehiago argitaratu ditu, hainbat aipu jaso ditu publikazio hauei esker, eta ba, horrez gain UEUko kidea da, hori garrantzitsua baitere. Zatoz oholtzara, Ana, txalo bero bat. Paunela, bai. Eta zera beharko dut. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko UEUri konbiteagatik.
Niretzako plazer handia da ona etortzea. UEUk ikusiko duzuen moduan, prestatu dudan diapositiba hauetan, ba, garrantzi handia izan du nire ibilbidean. Eta ba hori, eskerrik asko zuri eta zuri aurkezpenagatik. Zera, ia etxarone? Hasiko dute zera? Zu galdera batzuk, esan zenidaten, niri galdera batzuk egingo dizkia zuela eta nik erantzun du ditudala galdera horiek. Hori horrela alda? Ez dago, bale. Orduan, gehiago improvisatuko dugu. Kontako dizue, ze begira. Baina hau nirea da? Ja, bai, bale, hori. Osea, galderetako bat egiten zenidatena zen, ea ni nola hasi nintzen ikerketa munduan, ez da? Eta galdera oso bitxia iruditu zitzaidan, UEUn aurkezteko, zein zuzen be, apur bat pentsatuz ez, eta atzera joanez, ikusi dut nola nire aukeraketan eta nire ikerketa munduan sartzeak, ba, UEUk bere rola izan duela, bere papela izan duela. Eta kontatuko dizu ez, begira, ni hasi nintzenean ikasten, ba, hirugarren mailan edo hasi ginen laboratoriotara joaten, interesa laboratorioko lanean orduntzea hasi zitzaidan niri, biokimika, biologia molekularra, eta bar. Eta alako batean, etorri zen, jakina, erdara utxez, ze nik dana ikasi nuen erderaz. Eta itzegoelako euskerarik, zan edut, eta alfabetatu gabe nengoen baita ere. Eta orduan, alako batean etorri zen gure gelara, Jesus Mari Txurruka izeneko irakasle bat, irakasle laguntzailea zen orduan. Eta esan zigun, aizuek, nik emango dizkizue zoologiako praktikak. Eta norbaitek interesabalu praktika horiek euskeraz hartzeko, ni presnago talde bat osotzen bada, presnago euskeraz emateko. Eta zera, irakasle nagusia horretan, pues, ados dago horrekin, onartuko du. Orduan, nik beste pare bat ezagutzen nuen euskeraz ekiena nire taldean, desan gendun baietz. Eta nire sorpresarako gehiago zeuden euskaldunak nire gelan, eta dozena bat inguru alkartu ginen, eta hartu genituen nire lehenengo aldiz praktikak euskeraz. Da horri ikasi nituen, ba, terminologia lantzen, ba, hortxe hasi nintzen lehenengo, eta ze arnaz aparatua, eta gidoi bat behar zuela, eta liseri odia, eta horrelako kontuak, ez? Baina horretzen amaitu, asuntua, justo orduan, ba, ari ziren Jesus Mariz gain, beste batzuk, orduan ikasten ari zirenak, Kepa Altonaga, gaur etorri zeguna bisita egitera, hor atzeko partean dagoena, eta gero UEUko zuzendaria izan dagoa, eta beste batzuk, eta kontua zan, biologo edo biologo gai talde hori ari zala prestatzen, ba, terminologia zientifikoa, UEU-rekin harremanak, eta erabaki zuten, batez ere ni orduan sartu nintzelako, ba, ona izango zala liburu bat idaztea, edo itzultzea, edo zeo zer biologian. Da orduan, erabaki zen biologia orokorra idatziko zela. Eta horren hori argitaratzeko laguntza UEUk eskainiko zuela. Zuk esan duzu moduan, ba, liburu gintza dalako UEUk egiten dituenetako gauza bat. Orduan, horra ditu ginen, bakoitzak, zatitu gendune, ara begiratu behar dut, txera naportxo bat. Ui, ez da askorik ikusten. Bueno, zatitu ginen, bueno, Amaia Mitxelenari eta niri egokitu zitzaigun nukleo interfasikoa, eta hori segin gendun, beste batzuk egin zituzten, da liburu potolo bat atera zitzaigun. UEUn, gu larra honan elkartzen ginen, barnetegi horretan, amabostaldi horretan, eta ba, UEUn aurkeztu zen liburu hori. Jesus Marirekin batera, beste liburu bat ere, liburuzka bat ere, ba, idatzi genuen, ez? Biologiazko zenbait praktika. Gaur egun ere oso eguneratuak direnak, eta norbaitek nahi izango balitu bere ikasleekin, batez ere DBH-ko ikasleekin egin, oso onak diren praktika batzuk dira. Eta batez ere, ideia zen, terminologia lantzea.
eta hor egon ginen, UEU-ra joan ginen, praktika batzuk bertan UEU-n egin genituen, eta UEU izan zen niretzako alde batetik ikerkuntzaren mundua lehenengo zabaltzen zidana, praktiketatik aparte, nire unibertsitateko praktiketatik aparte, baina aldi berean euskera zientifikoa lantzearen grina sortu zitzaidana, eta gainera, amabostaldi hori izaten zen nolabait arnazgune moduko bat, eta jarraitzen du izaten. Eta hor, ba egiten genituen irteerak, eta irteera horietan ikasi nuen apilua, Martxela Izpurua, Elosegi txoriak, joan ginen bizita egitera, zera, eta etorri zan baita ere Barandiaran, agian hemen ezagutuko duzue, funtzionatzen badu honek, ez du funtzionatzen, baina zera, markatzeko? Ez? Ba, ez duzu ezer ikusiko, baina hor badago, Kepa Altonaga supergazte bat, horra aurre aurrean, eta Jesus Mari Txurruka, eta bar ikusten duzu, ez? Bueno, ba, hoiek. Guzti hoiek egoten ginen gure irteerak egiten, eta Arbaiuneko zera, Lumbier, eta guzti hoiek, eta ikasten landaredia, eta txoriak, eta asko. Zera begiten gendun, eh? Klasea, funtzionatzen badu, ia? Eta ora, hemen. Bertan Larraonan ere klaseak egiten genituen, ba, batzutan izaten zen hizlari bat entzutea, baina beste batzutan eztabaida pilloa sortzen zen eta hori ere egiten gendun. Gabaz bebai, Txusarregi etortzen zen bere teleskopioarekin eta orduan dano joaten ginen, Gabaz, ba, manta batzuk hartu eta hor, eta ikasi genituen pilloa. Nik gaur egun ere hainbat konstelazio ezagutzen ditut, han ikasi nituenak. Jakina, gabetan eskenduen bakarrik zerake ikusten. Behin, gogoratzen naiz, goizez praktika bat egin gendun, arnazketa praktika bat egin gendun, arratoi eta zaguekin, ezken nituen behar gehiago, eta Gabaz joan ginen Nafarroko Unibertsitateko zerera, kampusera, askatzera zerak. Arratoiak eta zaguak. Hemen ikusten duzuek, Kepa Sarasola, oso pozik dagoela ikustenia zer gertatzen zaien. Kepa Sarasola izan zen, ba, UEU-ko beste zuzendari bat. Eta hastia zegoen baita ere farra hoiek egiteko, zeuk esan dozu moduan, bazegoen alako zer bat, teatro moduko oleku bat edo, eta orduan ba, musikagileak, bertsolariak, teatroa, olako antzerkia eta horrelako gauzapiloa egiten ziren, oso interesgarriak izan zirenak, eta beti euskara ardatz moduan eukita, eta hori izan zen niretzako benetan ba, zera zabaldu zidana, ez da, pasatzea, dana erderaz izatetik nire ikaskuntza guztia ikustera ba, euskaraz ere posible zala hori egitea, ez? Benetan ba, begiak zabaldu zizkidan, ez? Galdetu dira zuebe bai, ea jarraituz, idoia, jarraituz, ea ze desberdintasun dagoen lehen egiten zen ikerkuntza eta orain egiten den ikerkuntzarekin, ez? Eta horbe, ba, imaginatuko duzuen moduan, lehen da, lehen, ba, zer handia dago, ez da, desberdintasun handia dago. Desberdintasunetako bat zen finantziazioa, dirua. Oso diru gutxi zegoen nik tesia egiten hasi nintzenean, eta, txarone, ja posible dudan. Bai. Eta orduan, aukeratu behar zenean ze gai nahi zendun landu, ba, ezin zinen hasi aparatu oso garestiak behar zituzten ikerkuntzekin, edo eredu oso kompleksuak ziren gauzekin. Aukeratu behar zenituen eskuragarri zeuden gauzak. Eta orduan, zer zegoen eskuragarri? Ba, esate baterako nire kasuan, karakolak eta bareak. Beste batzurentzako izan ziren berberetxoak. Beste batzurentzako izan zen fitoplanktona. Eta horrela landu izan gendun. Zegoen diru gutxia zen dozentziarakoa, orduan irakaslek egiten zuten praktika gutxiago eman, eta apurtxoak geratzen zen diru hori ikerkuntzarako bideratu. Eta horrela egin gendun, ba, tesia, parkatu lehenengo tesina, hor jarri dudana, baina ez da ezer ikusten, gero UEU-n aurkeztu nuena, eta baita ere tesia.
Eta horrekin ez dut esan nahi, ez diot kendu nahi horri bere garrantzia ze. Egia da, hor egin genituen lan hoiek, ez ziren argitaratuko, zerik onenetan, lekurik onenetan, baina euren garrantzia izan zuten ze. Erabili izan dira, oso baliagarriak izan dira, konparaketak egiteko izaki bizidun horien eta gizakien artean. Bai alde fisiologikoa, bai alde biokimikoa, metabolikoa, oso baliagarriak izan dira, naiz eta hain oihartzun handia izan ez. Edo zelan be, niri bai inbiria bai etorri zitzaidala, beste batzuk argitaratzen zituztelako lan, oso politak, oso potoloak eta ematen zuen ba, relevantzia handikoak eta nireak ez zuen ematen horrenbesteko asanik, ezta. Eta orduan erabaki nuen, doktoretza osteko ikasketak egitera joatea estatu batuetara. Ura zen, orduan faman zegoena eta orduan joan nintzen. Eta han egon nintzen bi unibertsitateetan, Tufts Unibertsitatean eta Harvard Unibertsitatean. Eta ikasi nuen nola egiten zen puntako zera, ez? Puntako ikerkuntza, ezta. Eta egon nintzen bertan ia 10 urtez eta gero bueltatu egin nintzen. Aukera bat sortu zen bueltatzeko eta bueltatu egin nintzen. Eta erronka bat, nire arrazoi handi bat zen erronka bat neukala. Ea posible dudan hor ikasi ditudan gauzak eta egiteko moduak orain ipintzea bueltan eserean, ezta? Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta gauzak aldatu dira. Hortik gaur egun, diru jatorriak gehiago dira, diru gehiago dago, horrek ahalmendu digu ikerkuntza, izan beharrean, tesia egin nuenean, agian hirugarren dibizioan edo geunden, liga horretan, gaur egun, agian eskara egongo lehenengo dibizioko Bartzelona eta dauden lekuan, baina lehenengo dibizioan edo bigarren dibizioko goi mailan edo gaude. Kaso gehienetan, esan nahi dut, aurrerapen handiak egin ditugula. Egonda, ez bakarrik, Madrilgo Ministerioa, Eusko Jaurlaritzak ere, interes handia jarri du aurrera bultzatzen hau zientzia Euskal Herrian, eta baliatu gara horretaz aurrera egiteko. Hau da, bueltatu nintzena, hau da, nire ikerketa etaldea momentu honetan, Alex, hemen daukagu, Alex da tesi egiten ari dena nirekin, eta gaur egun, hori, ez dut lan egiten zera barraskiloekin, lan egiten du gaur egun, uste duzu kaipatu duzula, ez da Maite, nire interesak gaur egun da ulertzea zelulen zikloak, zer nolako eragina daukan, zenbait patologiatan, batez ere gaixotasun autoimuneak eta minbizian, eta horretarako erabiltzen ditugu tresna eta baliabide batzuk lehen ezinezkoak izango zirenak, ez eredu animalak erabiltzen ditugu, batez ere saguak, pazienteen laginak, zelulak erabiltzen ditugu kultiboetan, eta gero omikak deitzen diren analisi genomiko potentiak egiten ditugu, ezta. Eta hori da, diru laguntza, badaukagulako zenbait lekutatik, batez ere Eusko Jaurlaritzatik, Espainiako Ministeriotik, eta baita ere zenbait fundazio pribatuak, ez, Asociación Española contra el Cáncer, esate baterako. Eta horri esker, zer lortu dugu, nik uste dut, gauza bat, arrogoteko modukoa, eta nik izaten dudanean da, ez bakarri ni, nire moduko beste asko, etorri direnak aldi berean, ez? Eta lortu duguna da, masa kritikoa igotzea. Lortu dugu, ikasle asko formatzea, baina gainera formatzea oso ondo. Eta ikasle horiek orain, gure ikasleak izandakoak, orain dira beraiek irakasleak. Batzuk unibertsitatean, beste batzuk DBH eta beste leku batzutan. Beste ikerlari batzuk ikerkuntz zentro batetako ikerlariak dira, edo unibertsitateetako ikerlariak dira. Euskal Herrian, baina beste batzuk kanpoan. Eta beste batzuk enpresa bioteknologikoetan ari dira teknikari moduan. Horrekin zer lortu dugu, badinotzuet, ez bakarrik nik, beste askok nire moduan, lortu dugu sare bat sortzea potentea eta gero eta potenteagoa dana. Eta nik uste horrek jarri gaitula mapan leku ikusgarri batean, lehen etzegoena. Uste dut, arro sentitzeko moduko gauza bat dela. Jakina? Formatu dugu jentea, baina gero guk erakutsi egin behar izan dugu zer nolako
zerak aurkikuntzak izan ditugun, ezta? Eta dakizuen moduan, guk daukagun modua aurkikuntzak erakusteko da ba, publikatuta. Eta orduan gure publikazioak igoera bat izan dute, bai kantitatean eta bai kalitatean. Tesia, nire tesi sasoitik konparatuta, ba, ez dauka kolorerik. Gaur egungo aldizkariak zertzen ditugunak, erabiltzen dituguna publikatzeko, badira nahiko top. Eta ez badira gorengoak ba, ia bertan daude. Eta hori be, ba, arro egoteko gauza bat da. Eta ez bakarrik hori, eta hemen ikusten dut bebai, barriro UEUk zer nolako garrantzia daukan sare honetan, ez da, saretze honetan, eta da, gure divulgazioa ez da bakarrik izan behar nire moduko zientzilari bateri kontatzea zer egin dudan eta zer ondo egin dudan asuntua. Gizarteari ere, gizartea implikatu egin behar dut eta kontatu egin behar diot gizarteari ere zertan ari naizen, eta horretan, orduan divulgazio zientifiko horretan, ba, bueno, uste dut lehen horrenbesteko garrantzia ematen eskeniona orain askoz ere gehiago ematen diogu, hau gaurko ekitaldia da hoietako bat, asko daude, hor ikergazte, txiotesia eta bueno, hainbat eta hainbat, esan dituzunak zuk eta beste zer batzuk, beste fundazio batzuk eta egiten dituztenak, ba, hoiek ere hor barruan sartzen dira. Eta nik uste, jendeak esaten dit, beste Espainiako beste leku batzuetatik etortzen direnak, iruditzen zaiela, hemengo jendeak hobeto ulertzen duela edo hainbat gauza zientziaren inguruan, ez dakit ulertzen duen, baina behintzat interesa beste askok baino gehiago jartzen duela. Horrekin konturatu direla. Eta asko da, ba, badaudelako hainbat eta hainbat ekimen, ba, edo zerak itzaldiak, edo horrelako beste mota datetako zerak bilerak eta ba, zabaltzeko zientzia. Eta badakigu, zenbat eta gehiago jakin, hainbat eta gure pentsaera kritikoagoa izango da, eta gure erabakiak modu ulertuago batean hartuko ditugu, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela. Galdetzen zenidatenea euskararen egoera zelan dagoen. Hombre, nire gazte denborarekin konparauta batara kontu, nik enuen ezer euskaraz ikasi, eta gaur egun bazoaz klaseetara, biologian eta biokimikan, eta zera, graduaren erdiak euskara sartzen ditu klaseak. Eta beste erdiak, ez dituenak euskara sartzen klaseak, ia danek dakite euskaraz egiten. Bazoaz, erderazko talde batetara, zerbait galdetzen duzu euskaraz, eta badakite erantzuten. Eta Alex da, adibide klarua, erabaki zuen erderaz ikastea, baina hitz egiten du nik baino hobeto euskaraz. Eta hori da gauza bat benetan postekoa. Egia da, nire sasoian, ni pasilloan jesarten nintzenean, eta entzuten nuen enea zenbat euskara entzuten zan, iaz nuen ezer entzuten, gutxi batzuk entzuten nituen, eta UEU moduko lekua izaten zen niretzako, hori, arnazgune bat. Gustora, lasai, euskeraz hitz egiteko. Inolako interferentziarik gabe beste hizkuntza batena. Orain zer gertatzen da? Ba, pasillora noa, eta orduan entzuten nuen bezain gutxi entzuten dudala euskeraz. Eta gainera klasera joaten naz, eta tontorpegia jartzen zaitze, nik euskeraz egiten dut eta jende guztiak erderaz egiten du nire aurrean. Orduan, bueno, ja, sasoi honetara heldu eskero, nik hori ez dut ulertzen. Eta joango naizenez mundu honetatik ulertu gabe hori zergatik dan, ze arrazoi soziologiko dagoen horren atzean, bueno, nik geratuko naiz Amurizak esaten zuenarekin, ez da, ni bizi naizen bitartean euskeraz egingo dut. Gero, gerokoek konpondu daitezela gerokoak, da listo. Eta uste dut, abai, hori zan, eta azkena, zan, ea ze aholku emango nizkieken gazte hauei. Eta pentsatu nuen, eta zan nuen, bakizu zer, astuko zaizkidan ez danak, idatzi egingo ditut. Eta hemen dauzkazuen nire aholkuak. Eta lehenengoa, ez dago lehentasun batekin jarrita, eh? Eta lehenengoa zan, baina niretzako oso garrantzitsua dana, jakin mina mantentzea. Badago alako joera bat urteak joan ala, bueno, zuk ikasi zendun zure sasoian, eta gero eta gutxiago irakurtzen dozu, gero eta interes, bueno, zure asuntoekin geratzen zara bakarrik.
eta lehen zure sasoian bazan, ba, ez dakit, mikroskopia, jarraitzen duzu mikroskopia egiten, eta bazan masa espektrometria, ba, masa espektrometriarekin, eta gero, gauza berriak datozenak, oiei ez diezu horrenbesteko gasorik egiten. Eta nik uste hori ez dela bat ere osasuntxua, edo ez dakit zelan esan. Ze gauza berriak ikasiala, bueno, nik ez dakizuei gertatzen zaizuen, baina niri, nik irakurtzen ditudanean eta niri gustatzen zait Nature eta Science aldizkariak irakurtzea. Ezta? Ze gauza asko dauzkate hasierak orrialdeetan direnak orokorrak, ez toazenak artikulora. Ez? Eta aurkikuntza berri bat erakusten dutenean niretzako gozamena da. Ze hori pentsatuko dute batzuk, hori bakarri da musika entzuten duzunean edo ez dakit horrelako zer, ba ez? Zientzialariontzako ikusten dugunean holan, aurkikuntza biribil bat eta gainera forgatuta oso ederto, horrek osamen ematen digu. Eta hori uste dut mantendu egin behar den gauza bat dela. Eta zientzile horiek badaukagu, lotxa ematen digu esatea, guk osatu egiten dugula horrekin, baina horrela da. Eta arro egon behar gara uste dut hori esatearekin. Lan kolaboratiboa sustatu, ba, klaro, ze, bakarri bazaudete horretik ez oazte inora. Lan kolaboratiboan batzutan, pues, gertatzen da, zuk galdu egiten duzu lapurtxo bat besteak irabazten duelako, baina hurrengo bueltan alderantziz izango da. Eta garrantzitsua da hori kontutan hartzea beti. Azkenean, beti, alkarrekintzan lan egin ezkero, elkarrekin lan egin ezkero, beti zertzen dala, irabazi egiten dala. Jakina, balioetikoak errespetatuz. Guzurrentan ibili ezkero, guzurrak hainka motzak, ez da? Esaten da, bueno, ba, horixe da. Gardentasunarekin lan egin ezkero, askoz, lehenengo, zuek egongo zarete, askoz beposau zuen buruarekin, eta gauzak askoz beto jongo dira. Orduan, asko gehiago esaterik ez daukat. Oreka eta ongi izatea ere apuntatu dut, ze hau da, askotan astu egiten zaigun gauza bat. Eze, badaukagu joera bat, murgiltzeko gehiegi askotan, gure lanean, eta horrek batzutan ondorioak izaten ditu. Ongizate mentalean edo, eta hori landu beharreko gauza bat da. Ikusi ezkero, sartzen garela gehiagi, estrespean egoten gara askotan, bueno, pues, landu horrelako horraino iritsi eskaite zen. Eztabaida eta kritika eraikitzailea, ba, prestegon kritikako nartzeko, baina beste alde batetik zuk ere kritika eraikitzaileak eskaini beste batzuei oso lagungarriak dira. Igual lehenengo bueltan aurpegi txarra ipiniko dizute, baina gero bigarren bueltan ondo ulertzen dira horiek. Pazientzia eta epe luzeko ikuspegia, gogoratu, gure lana maratoia da. Eta igual maratoi bi edo Iron Man edo horrelako bat. Eta orduan, azkar ez dira ez da ez eraterako. Orduan, pazientzia bat behar duzu epe luzeko kontu bat dalako. Eta azkenean, hau bebai askotan astu egiten zaigulako, kontseilaria mentorazgoa edo erderaz esaten dena. Oso garrantzitsua da, iruditzen zain niri. Nik faltan bota nuen nire sasoian horrelako bat jasotzea, nik astean nintzenean, eta horrek, horren ondorioa izan zen, askotan, ibili nintzela apur bat, bueno, aurkitu ezinik nire bidea, zeta batzuk egiten. Eta iruditzen zait gure ikasleei, bat tesia egiten ari direnei eta bar, kontseilu batzuk edo ematen badizkiegu, aholku batzuk ematen badizkiegu, erakutsi aukerak, ze askotan beraiek ez dituzte ikusi, uste dut oso lagungarriak izango direla beraientzako, eta uste dut hori lantzea interesgarria dela. Eta hor, amaitzen da nire kontu guztia. Horiek ziren, ni jarraitu dut, zientzilari moduan jarraitu dut esandako zera, eta aleginak egin ditut apurtxo bat argiago ipintzea zerean, diapositiben bidez, eta eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, Ana. Eskerrik asko, Ana, zure hitzengatik, hitzaldi inspiratzaile hau entzutea izugarrizko plazera izan da guretzat, eta espero dugu gure gaurko ikertzaile gazteek ere, ba, zurea bezalako ibilbide oparo da ederra izatea. Izan ere, ba, bueno, oin ja iritsi da ordua, zuen aurkezpenetarako momentua heldu da, badakigu, ikertzaile finfinak zaretela, hori argi dugu, eta erronkei gustura aurre egiten diezuela. Gogoratu,
7 minutu izango dituzue. Ikerketa aurkezteko 7 minutu, ez da denbora luze. Denbora hori gainditzen baduzue, ba batek daki zer gertatuko den, bai? Badespada, kontu zibiki. Prestaudete? Bai, ikitzi gora bera, bai. Ba, aztera goaz, eta horretarako, ba, lehendabiziko ikertzailea aurkeztuko izuet. Claudia Torralba Rubinos dugu lehendabiziko islaria, itzulpengintza eta interpretazioa ikasi zuen, EHU-n. Ondoren, interpretazio masterra egin zuen Heriot Watt Universityn, eta terminologiako masterra Universitat Pompeu Fabran. Aurten tesia bukatu du, apirilean defendatu zuen, soriona, Claudia, eta gaur egun bai, itzultzaile interpretatzaile lanak egiten ditu Bizkaiko Batzar Nagusietan, eta horrez gain bai, euskal itzultzaile, zuzentzaile, eta interpreten elkarteko ba, zuzendaritza batzordeko kidea dugu Claudia. Gaur aurkeztuko digun hitzaldia honako hau izango da, Eusko Legebiltzarreko interpreten lana aztergai, bide berrietan barrena. Txalo ero bat, Claudiarentzat. Bueno, arratsaldeon, hori lehenengo gauza, aprobetxatuko dut Anak utzi didan karamelotxoa eta hartuko dut, ze azken gomendioa izan da bestei kontseiluak aholkuak ematea. Eta nik egin dudan ikerketa bidea pixka bat berezia izan da, bi arrazoigatik. Orduan, gaur aurkeztu nahi ditut nire ikerketaren emaitzak, baina hori baino gehiago animaitu nahi ditut gazteak, beste ikerketa eredu batzuk ere egitera animatzera. Eta beste ikerketa esparru batzuetan ere aritzera. Ze, bueno, biokimika, biologia molekularra, gai superinteresgarriak, superfinantzatuak, dirupilo bat, baina badaude beste batzuk humanitateen eta hizkuntzaren arloan, ba, bueno, ez direnak hain zentralak edo hain lehentasunezkoak, eta nire ustez funtsezkoa direnak. Hau, lehenengo tesia da euskaraz egin dena interpreteen lanaren inguruan eta nik bekarik gabe egin dut lanean, lanaldi osoan, interprete eta itzultzaile lanetan eta egin dut uste dudalako ezinbestekoa dela profesional aritu eta adituak eukitzea. Ze hortik sortzen da kezka eta hortik sortzen da gogoa gehiago ikertzeko. Orduan, bueno, eredu horren aldere egin nahi dut, ikerketa taldetan aritzea oso ondo dago, horrelako zuzendari bikainak eukitzea da zoragarria, baina beste modu batzuk ere badaude gauzak egiteko. Gaurkoan saiatuko naiz nire tesia aurkezten, baina aldi berean paraleloan beste ikerketa egiteko modu hau sustatzen. Eta orduan kontatuko dizuet zein izan den ikergaia, zeintzuk izan diren zailtasunak, emaitza eta ondorio batzuk eta gero amaierako galdera, ez da? Merezi du edo ez du merezi horrela aritzeak. Hasteko ekarri behar nuen horrelako joko bat. Eta galdetu behar nizuen, ea, ze diferentzia dagoen La Revuelta eta El Hormigueroren artean, edo Pablo Motos eta David Broncanoren artean. Baina, bueno, gehiegi luzatuko zenez, ekarri dizuet, ja, spoilerra idatzita. Orduan, bueno, beste ezberdintasun batzuk egongo dira, ez dakit igualez, edo bai. Baina, ezberdintasun horietako bat da, Broncanok ez zuela interpreterik erabiltzen. Ala moduz komunikatzen da, baina berak egiten ditu interprete lanak, eta El Hormigueron bai, El Hormigueron interprete profesional badago interpretazio lan hori egiten. Iruditzen zait, egun honetan ez dakit jarraitu zuen pixka bat polemika, Broncano eta El Hormiguero eta hori dena, baina egun honetan Hollywoodeko aktoren duelua egon zen, ze Riduz egon zen La Revueltan eta Johnny Depp El Hormigueron. A ber, nik horrelako egoerak ez ditut jaztertzen, baina hemen ere badauzkagu Hollywood eta aktore batzuk, ez da? Dinot, nik eukiko ditugula batzuk. Adibidez. Bueno, nire ikergaia kokatu da Eusko Legebiltzarrean. Pradales jarri dizuet, lehendakari berria. Aurreko legegintzaldiko testuekin egin dut lan eta Urkullu neukan. Baina, bueno, ezberrintasuna ere ez zen oso handia, orduan ondo. Eta gero, dauzkagu, ba, hartzaileak, ez da, bueno, denok euskaraz jakingo bagenu eta ikasgeletan sartu, eta, bueno,
gaztelaniaz ikasten duten nahi dutelako, baina badakite euskaraz, baina hori ez da gure realitatea momentu honetan gure parlamentuan. Eta orduan, aktoren duelu honetan behar dugu hirugarren aktore bat. Zelako suspentsa. Bueno, ba, interpretea behar dugu. Eta interpretea dago, hain zuzen, ba, komunikazio lan hori aztertzeko, ez da? Leparkatu, komunikazio lan hori albidetzeko. Eta testu inguru superformal eta parlamentario horretan, normalean improvisaziorako oso tarte gutxi egoten da. Eta testuak aldez aurretik idatzita daude, eta da superentretenigarria Urkullu entzutea parlamentuan hitzaldia ematen. Orduan, interpretentzat ere superentretenigarria denez, ba, eskatzen zaie, mesedez, testu hori idatzi duzuna 10 orrialdekoa bidali. Bai, irakurriko duzunez, ba, erraztu pixka bat bizitza eta bidali. Eta orduan, kasu horretan, egin behar duguna da aldibereko interpretazioa testuarekin edo testuarekiko aldibereko interpretazioa. Eta hori da nik aztertu dudana. Zeintzuk izan dira hori aztertzeko zailtasunak? Bueno, esan dizuet, dela interpretazioko lehenengo tesia, orduan lehenengo arazoa da datu bilketa eta korpusa osatzea. Korpus irukoitza behar nuen idatzizko testua, politikariaren ahozkoa, gehi interpretearen itzulpena. Guztira bildu nituen 80 testu, 140.000 hitz gutxi gora bera, grabazioak, transkribapenak, bueno, horretan ibiltzen garen, badakigu horrek zerelako lana ematen duen, bakarrik aztertzen hasi alizateko. Baina, bueno. Gero, analizirako elementuak hautatu behar dira, eta hauetan ez duzakonduko, ze amesgaiztoa dira, eta aurkezten ditudan bakoitzean, jendeak esaten du, enuntziatu zer? Bueno, enuntziatu parentetikoak, intzisoak, bale? Guretzat komentarioak, irakurtzen ari direla egiten dituzten iruzkin espontaneo horiek dira, eta nola eragiten duten modalizazioan edo islariak berak diskurtsoan uzten duen marka pertsonal edo subjektibotasun horretan. Igual batxilergotik gogoratuko duzue, testu iruzkinak, modalizazioa nola gauzatzen da, igual jaztuta, baina bueno, ez nuen nahi horretan sakondu gaur eta horregatik ekarri dut gehiago beste parte hori, ezta? Eta kasu honetan, garrantzitsua izan da, islariaren eta interpretearen lana eta rola hor oreka bilatzea. Ze aztertu behar nituen hiru testuak. Orduan, bi dira islariarenak, idatzizkoa eta ahozkoa. Baina hirugarrena interpretearena da. Eta orduan, interpreteak ere zer rol hartzen duen eta figura horrek ze garrantzi hartzen duen eta nin neu interpretea izan da ba hor interferentziak. Genuzkan, orduan, bueno, objektibo mantentzea ere ez da beti erraza. Emaitza oso orokor batzuk, bueno, iruzkin hauek daukaten forma sintaktikoarekin, ze hau dena hizkuntzalaritzaren ikuspegitik egin behar da, eta bueno, ezabatu egiten dituzte interpreteek, baina oso kontziente dira daukaten funtzio komunikatiboarekin. Orduan, naiz eta egitura sintaktiko hori ezabatu, esan nahia ez da galtzen, eta oso kontziente dira horrekin, eta mantentzen dute, beste modu batera esaten baldin badute ere. Orduan, informazio galera gutxi dago, naiz eta ezabatze horrek ba, bai eragiten duen, ze azkenean ez da hitzez hitzezko itzulpen bat, eta horretan dago ere bai ba, sekretua eta magia. Ondorio batzuk, ba, interpretek aktiboki parte hartzen dute komunikazio egoera horretan. Ez dira ikusezinak eta hor daude, eragiten dute, eta oso kontziente dira daukaten eragin horretaz. Oso eragiketa kontzientea da. Helburu komunikatiboak izaten dira beti ardatza, hau da, nien naiz ni naiz Urkullu edo Pradales. Orduan, bueno, en fin, hori ere kontuan hartu behar da. Eta batez ere, testuarekiko aldibereko interpretazio hori oso jarduera konplexua dela eta testu aldez aurretik ematea funtsezkoa dela. Eta amaitzeko, zoia, pasatu naiz. merezi du horrelako ikerketa bat egiteak? Nik uste dut baiet, Anak esan digu jakinmina hor piztuta mantendu behar dela, nire eguneroko lana da, nire kezka profesional eta pertsonala da, eta hortik abiatuta egiten den guztia zoragarria da, amaieran bada ere, igual prozesua ez. Lanbidearen ikusgaitasuna handitzeko balio izan du, nire kasuan, aurretik ez da horrelakorik egin, eta ekarpen xumea bada ere, orain interpretei buruz ari gara
oholtza honetan hitz egiten, eta orduan bai horrekin pozik, nahiko. Euskal ikasketen adarrak zabaltzeko ere balio izan du, ze ez da bakarrik interpreteen lan aztertzen den lehen aldia, baizik eta euskara tartean dela. Euskara uki dugu hemen presente eta egongo da arratsalde osoan zehar, baina hizkuntzaren normalizaziorako bitartekari funtsezkoak gara itzultzaile eta interpreteak. Orduan horretarako ere bai, ona izan da. Eta aprobetxatzen dut, Anak bezala esateko hasierako lan hau seguro hobetu, zabaldu eta garatu daitekeela, baina behintzat oinarri hori jarri dudala eta animatzen ditu dela horlako kezkak dauzkaten gazte guztiak ikerketara hurbiltzera, ze finantzazioa garrantzitsua da, baina oreka horretan, oreka emozionala norberak zer egin nahi duen, ze ekarpen egin nahi dion Euskal Herriari, euskarari, bere bizitzari, bere lanbideari, azkenan horrek gehiago pisatzen du. Listo. Eskerrik asko, Claudia. Eskerrik asko, Claudia, interpreten lana ikusgarri egiteagatik. Jarraituko dugu orain bigarren islariarekin, Xavier Arrastoa Lazkanotegi dugu, bigarren islaria, energiaren ingeniaritza gradua ikasi zuen Mondragon Unibertsitatean, baita masterragin ere energia eta potentzia elektronikan. Orain tesia egiten ari da, doktorego tesia, ingeniaritza aplikatuan, unibertsitate berean, eta gaur aurkeztuko duen hitzaldia honako hau izango da. Litio ioizko bateria elektrikoa kudeatzeko sistemen moldakortasuna eta segurtasun funtzionala. Txalo bero bat! Gerrazko, opa! Vale. Ben badut diapositiba andana, aber du nola pasatzen dugun ritmukin. Vale. Nago MU-ko Mondragon Unibertsitateko doktorego programan, baino tesia egiten ari naiz Ikerlan Zentro Teknologikoan. Pasatu gara humanistikatikan, ez, ingenieritzara, show me the money. Vale, izenburua da litio-ioizko bateria elektrikoak kudeatzeko sistemen moldakortasuna eta segurtasun funtzionala. Orduan, lau golpetan, zer da litio-ioizko bateriaren aplikazio bat? Elektronikan ze demontrez ikertzen da, zer da fidagarritasun elektronikan, eta konkretuki nire alorrian, segurtasun funtzionala, eta hori teori hori garbi dukita, nire karpena, segurunago, beilan intentuko zuela. Bale, bortz minuto, bueno, zazpi. Litio-ioizkoa baterien aplikazio bat, izan daiteke estazionarioa, geldikorra, etxe batekoa, edo zentral elektriko bateko kontainer formakoa, eta bateriak pues, armariotan sartzen dire, izaten alda mugikorra, eskotxe elektriko batin zolako aldian sartzen dire, autobusan igual tetxuan, goiko partian, ez? Eta aplikaziora beti bateria sistema lotzen da potentzia elektronika deitutako unitate baten bidez, eta hor badago kontrolagailu bat izena duena energia kudeaketa sistema. Hori ez dago nera lorrean. Baina bateria sistemaren barrenean, badugu, bateria bera, bateria multzo bat osatzen dute hainbat bateria moduluk eta modulu bakotxa osatzen dute hainbat bateria zeldak, kotxe elektriko batek baditu, milaka zelda, eta litio-ioizko kimika agitzona da. Energia kopuru handia biltzen du eta harina da. Alare, kontrapuntua da, arriskutsua dela eta zu hartu dezakela, orduan hor badago kudeak eta termiko batekin biharra, refrigerante batekin oztu edo aizagai ventiladore batekin. Baita ere, sistemaren barrenean egoten da unitate bat deskonektatzeko aplikaziotik. Eta hemen barrenean badago kudeak eta sistema bat izena duena BMS, Battery Management System, bateria kudeak eta sistema, hori da nik egiten dutena, ez? Da, txartel elektroniko bat, 20x12 cm, horrek izan dizake, pues, bederatzira, un komponente elektroniko, izan erresistentzia, induktantzia, txip, oiek, eta txipek sofistikatuenean, horko katxarrorik beltzenean, ba, programatzen dugu softwareen bitartez, hau da, instrukzio batzuk pasatzen dizkiogu, eta izan ditzake instrukzioiek, 20.000 lerroko digo adibidez, ez? Orduan, txartel hau enkargatzen da bateria sistemaren barrenean kontrol horiek egitera, bateria monitorizatzera, eta bere funtzioen artian, funtzioetako batzuk dire, denbora luzera begira, ez? Sistema efizientego egiteko, degradazio maila gutxitzeko, baina bertze batzuk dire kritikoagoak, orain eta hemen, ez? Hakenin bizitza bestara joten garen zertan ziguten, ongi pasatu, pasatu gabe. Performatu behar dugu, baina ez dugu minik hartu behar. Hor dago horeka, ez? Eta elektronika guzio hortan, oinarritzen da, badago segurtasun kate bat, hor.
Bale, elektronikan badago espektro bat, espektro erraten dut ez, da genero bezala, muturreko kasukin hobeen teintzen da, batetik daude sistema txertatuak direla ba, funtzio konkretu bat edo gutxi batzuk egiten dituztenak, izan barri defizientiak, industrian egiten dire, denbora errealeko prozesu bati erantzun bar diote, eta gero daude xede orokorreko konputazionia, pues direla gure ofizinako, gure etxeko ordenadoriak, portatilak, ez du inorek bizia galduko, ez, bere etxeko ordenadoriak utxe egiten badu. Ez, funtzionatzea guztien badio, biztuta itzali zanpatzen dugu. Baina kotxeko airbag aktibatzen duen elektronikak, ezin dugu biztuta itzali. Funtzionatzeko momentu aietzen denean, horrek bai edo bai funtzionatu behar du. BMS-ia, erran bezala, sistema txertatotik hurbila dago, ez? Bateria, sistema bateria erantzun behar dio. Bale, industrian badago joera, sistema txertatuei, emateko potentzia konputazional gehiago. Ez, potentia guk egiteko, funtzio gehiago egiteko. Hori bai, bere denbora realeko, segurtasun bete beharrak, izorratu gabe, zordun hor dago ebereka, konputazioen potentzia eman, malgutasun eman, baino segurtasun izorratu gabe. Hori da nire ekarpena, baterian kasuan. Orain, arrandizuat ze bi mundu dauden elektronikan. Ze ikasten da, ze estudiatzen da hemen? Ba, badire ezaugarri batzuk, ez, direna, bueno, euskarara itzulita, badirena, bera, eskuragarritasuna, konfidentzialtasuna, integritatea, badire binik ez ditutunak itzuli, direne safety eta security, bertze hizkuntzak ere ez dute. Security deitzen zaio, security da elektronikako alor bat cyber security. Hau da, ekiditu nahi ditu erasoak, maliziusatak, gaiztokerian egindako ez eraso horiek. Aldiz, safety-a berriztikan ez da erasoetaz enkargatzen, baizik eta utxe egitetaz, akatsetaz, istripuetaz, diseinu txarretaz, ni horretaz arduratzen naiz. Hemen, iten dut apunte txiki bat, lehen erran dut espektro bat dagola, ez, ez da existen, badire sistema txertatu puruak eta konputazio orokorreko sistema puruak, baina berez horre espektro bat dago, eta nik sistema txertatu hori potentzia eman nahi diot, orduan, hemen elementu guziak, ezaugarri guziak hartu behar dira kontuan, nahiz da nik safety-an zentratuko nahi zen. Erran bezala, safety, funtzional safety edo segurtasun funtzionala, da elektronikaren alor bat, eta bere helburua da, personak eta ingurumen ez kaltetzea elektronikaren utxe egiten gatik. Horretako, implementatzen da segurtasun kate bat. Hau da, elektronikan, sensoria, prozesamendua, aktuazioa. Pim-pam. Eta baterian errandukun bezala, baterian parametroak neurtu, ebaluatu, prozesatu bateriaren segurtasun egoera, eta gero behar bada deskonektatu. Eta segurtasun kate honek izan behar du fidagarria, ezin du utxik egin. Ezin behar du utxik egin, ze akats mota izan ditzake. Pues batetikan, izorratu daiteke, komponenteak izorratu direlako, batzutan zartu dire eta izorratzen dire. Hau, kontrolatu dezakegu, ze nahizta ausazkoak diren, ausazkotasun hori, badu bere probabilitatea, estimatu daiteke. Gero badire, bertzeak atxo batzuk direla sistematikoak, eta horiek dire, diseinuan gaizki egin direla. Orduan, segurtasun funtzionalak badu manera bat diseinatzailerik inkompetenteenak ere horrelakoak atxak ez egiteko. Eta hori da, diseinu metodologia bat V-formakoa, ez, uah, irati badaki, Uberen ezkerreko hankak erreferentzia egiten dio espezifikazio eta diseinuari, eskuinekoak berriztikan sistemaren atal guztien integrazio eta egiaztapenari, hemen importantia da ardatz vertikala, adierazten dulako abstrakzioa. Erran dizuet, 900 komponente elektroniko, 20.000 lerro software, hori dena nola egiten duzu, hartu elektronika eta programatu denak direkto, ez, inbar da modu mailakatuan. Lehenbiziko, sistemaren inguruko elementuak zein diren bere inguruko elkarkintzak, ze funtzioak behar dituen, zein da funtzio horien kritikotasun maila, bale, zehazten dugu pixkot gehiago, sistema mailako bere zaugarriak, eta gero hardware eta softwareko espezifikazioak, eta kaueran hartuko txugu komponentiak, ingo dugu eskematiko elektrikoak, programatuko dugu, bla, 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 eta txak, hortxe lortuko dugu gure akauerako diseinua. Bale, hau da metodologia, akatsak erran ditut zein diren, eta zein dire zehazki segurtasun neurri horiek, segurtasun kate horretan, ze itxura hartzen du segurtasun kate horrek neurriek aplikatuta gero. Pues badire hiru neurri. Batetik handago erredundantzia, hau da, segurtasun katea edo katearen atal bat, bikoiztia, irukoiztia, laukoiztia, garestigu ere bada. Bertzea da, bertze bat da, partizioak, hau da, batez ere kontrolagailuaren barrenean, kontrolagailu batek bere barrenean baditu, prozesatzeko unitateak, baditu baitare erregistroak datua gordetzeko, eta gero periferikoak datuak aterita sartzeko, ez? Ba,
behar dugu bertan dauden, kontrolagailuan dauden funtzio ez kritikoak, ez izorratzia funtzio kritikoak. Hau da, funtzio kritikoak beharko zuzte hoien memoriako datuak, eta funtzio kritikoak ez dizkiote leku zaldatuko. Eta funtzio kritikoak denbora periodiko batekin esekutatu behar dire, ez dit balio kritikoak ez diren funtzioak okupatzia prozesadorean eduten denbora guzian, ez? Eta gero, diagnostikoak dire segurtasun funtzionalean, sukaldaritzan gatza bezala. Gaur egungo sistema elektroniko hauek gai dira hoien burua diagnostikatzeko. Bueno, pues hau da teoria, eta honekin nire ekarpena ja garbi edukiko duzue. Industrian egiten da hau, kontrolagailu bat bi prozesadorekin. Bi dire, baino berez bat izango balitz bezala. Ze programatzen esekutatzen dute instrukzio bera. Ez? Orduan, nire das segurtasun maksimoa edukitzeko. Instrukzio bera esekutatu, irtera konparatzen dute. Ez badire bat atortzen, akatsu bat egonda. Pum. Maximo. Vale, nere hipotesia da. Zer gertatzen da segurtasunezkoak ez diren funtzio hoiek baldin badire haundiguak, konplexuagoak, moldakortasuna behar baldin badute? Borduan ere proposamena da kontrolagailu bat beharrian banatzea bi kontrolagailu desberdinetan. Bat segurtasuneko eta bertzia kritikoak ez direneko sistema bat. Txartel igualian, honek zaukera ematen dit, zertifikatzen dut segurtasunan aldetik kontrolagailu, segurtasunezko kontrolagailua, etorrela gai naiz bertze kontrolagailuan nahi zuten aldaketak moldakortasunak egiteko. Bale, industrian zein da joera, potentzia komputazional gehiago emateko, ez? Bardu nik industrian segitzen diot, eta ba, ibilko dut, molguainikan moldakortasun gehiago emateko, ibilko dut errendimendu altuko plataforma heterogeneoa. Heterogeneoa da, baditulako, bueno, errendimendu altuko da, baditulako bi prozesadorek desberdinen lan egiten dutenak, bat segurtasuneko, bertzia segurtasun kritiko bazten funtzioetako, hemen lan epatu dituten partizioak, ernegon barna, ez? Bakotxaren baliabideako orbanantzia. Eta gero badu bertze unitate bat, ez dela prozesadorea, hor prozesadore bateri instrukzioak ematen dizkigu, eta prozesadorea egoten da ejekutatzen, baina honek badu bertze unitate bat, ez dena prozesadore bat, ez dizkigu instrukzioak ematen, baizik eta guk, gugeronek moldatzen dugu, konfiguratzen dugu nahi dugun bezala, guk nahi ditugun tarea, ataza delikatugo batzuk egiteko, ez? Horrek ematen du moldakortasun maksimua. Horretzen nola errandu dan badela kontrolagailu bat, bale, perfecto. Bez, nire okurritu zait, bortz minutoko orkezpen batin, zazpi izan direla, jartzia laburpenen diapositiba bat, ez? Hau da, autentiko irakasle vibes. Nahiko nukak hautu, bonus track batekin, eta omenaldi batekin, ondekin bai jakotzen dut, nik planteatzen dut, ez sistema, betilegaritze sistema integratu bat, plataforma handi batekin, eta, klaro, nik ingenieroa naiz, akademetik urrun nago, nik bilatzen dut ekintzaletasuna, ez, emprendimentua, eta Euskal Herrian 2009an, garaio horretan etzen startup hitza ibiltzen, baina bazen startup bat, konkretuki, animo, Earki Gatxike SL izena zuena, eta kabron horiek planteatu zuten Akuridrola izeneko sistema bat, ez dakit horietzen zaten, ojo, bazituzten bateriak, ez ziren litiozkoak, beruna zeiduzkoak ziren, eta sistema elektronikoa integratua, nik inbarten bezala, ez? Oda, nik nire estado elartian jarriko dut de Akuridrol developed by the authors, reference, jak, tauekin zuten, eta gero, energia hori probesten zuten gaurien lanak egiteko, eta hor, sistema estazionario zen, hor Akuriekin, eta tau komentatu nahi nuen. Jak. Jasta, bai. Mila esker, Xabier, aurkezpenagatik. Ez zaizu zuri bateria agortu, da nik uste guri bez, jarraitzen dugu, hemen, martzan. Urrengo islaria aurkeztuko dut, oraingoan. Iban Gomez López eukiko dugu hemen oholtzan. Elikagaien zientzia eta teknologian graduatu zen EHUn, eta ondoren elikagaien kalitate eta segurtasunean masterra egin zuen, unibertsitate berean. Irakasleen prestakuntza unibertsitate masterra baita ere, UEUren goi ikastegian. Eta doktoretza Gasteiz eta Madril bitartean egin du. Elikagaien kalitate eta segurtasunean doktore dugu Iban. Gaur aurkeztuko duen hitzaldiaren izenburua honako hau da, Opuntia SPP kaktusa. Obesitatea maneiatzeko konposatu bioaktiboen iturria. Txalo ero bat, Ibanentzat.
eskerrik asko aurkezpenagaitik. Bueno, ibia bateria puro de paso bestezu, ni apurbet astirotxo unator, eh? Ea, bueno. Ba, esan bezala ni izena Ibanda, eta bueno, aurkezpenetan atortzuen ikerketa plana da Opuntia kaktusa, ba, obesitatea maniatzeko konpostatu bioaktiboen iturria. Bueno, metek esan dauen moduen, nire tesian parte da ikerketa proiektu hau, eta nire tesia Madril eta Gasteizen artean egin nauen. Atzenean nire lagun honena, maleta izin de. Alde batetik bestera, ibilinez maleta jasolata bera. Eta, bueno, ba, esan bezala, ba, Opuntiak obesitatean zelan lagundu leiken aztertu dut, bea, zer da Opuntia. Atzenean, badakigu zer dan Opuntia, ba, bueno, ba, Opuntia edo txumbera izan ez ezagutzen dena, ba, kaktus loredun bet da, eta indipiku izan ez ezagutzen den fruita meten du. Erderaz igual, igo txumbo, igual oikoagoa da. Atzenean, kaktus hau, ba, Mexikon deko jatorria, baina, bueno, Espainian ere aurkitu daiteke, ala nola, ba, Almerian, eta, bueno, produksio handiena, Kanariaren uhartetan deku. Ie irureun aldaera desberdin daude, eta ikusi genezaken bezala, ba, atzenean indipiku fruitua ere ba, desberdina da. Dauz, kolore laranjadunak, zuriak, edota gorri moroeskak. Nire kasuan aukerdutako barietatea ikerketa egiteko izin de Opuntia estrikta barietat dijeni, ba, izan buruan egondana. Atzenean barietate hau, Kanariaren uhartetan aurkitzen den barietate bat da, eta era basatian hasten da. Osa, atzenean, kontsuma tokikoa da eta ustiatu gabeko iturri giza aitatu daiteke, horregaitik atzenean aukeratu ginun. Eta zerbaiti da hain garrantzitsua kaktus hau, ba, atzenean munduko erakunde, osea, elikagaien eta nekazaritzeko munduko erakundeak, ba, iraganeko elikagai giza aitortu du, hainbat ezaugarri dituelako. Ba, bueno, argi dau, kaktus bat izindek, ba, askuntza merkea dala, satzenean ere mulehor eta idorretara egokitu daiteke, ba, dekon ekologia egitik. Gero, balio nutrizional altua dauka ere bai, eta azken ikerketan arabera, kaktus honek, deko zen anterea, konposatu biologikoki aktibo batzuk, eta gurosasunengan efektu noregarri bat izan dezaketela, uste da, konpostorien artean, ba, betalaina eta konposatu fenolikoat dekuz. Horre, konposatuek ze uste da, ba, pentsetan dugu, ba, atzenean, gaixotasun kroniko batzu tratatzeko erabili daitezkela. Ala nola, ba, obesitatea, diabetesa eta arazo kardiovaskularrak. Ba, bueno, ja, bakotzak, gaixotasun bakotza, ba, biren artean erlazionatute dauz, beha, bueno, obesitatean, objektibo ipinitea, atzenan, obesitatea, danotak iguzertan obesitatea, gantz metaketa, gehiagizkoa edo anormala. Da, zein da arazoa, ba, osasun inkesten arabera, 2020an, emakumezkoan 115 eta gizonezkoan 117 obesoak ziren. Eta tendentzia, ez da berantza, intzidentzia handitzen doa. Orduan, espero da, 2025erako, Espainian, emakumen 115 obeso izatea, eta andrazkoan, eta gizonezkoan berkatu, 119 obeso izatea. Zein da arazo handiena, momentu honetan ez dagoela terapia eraginkorrik obesitatea pairatzeko. Terapia bakarra dire, ba, agua iztea, obesitatea, eta kirola itea, beha momentu honetan ez deko pazientengan ez dau mantentan atzenean loturarik. Horregaitik, mentik tiraka, nire ikerketaren helburua izin de, ba, prozesu berriztatzaile eta iraunkorren bidez, Opuntia estrikta behar dienitik abiatuta, ba, betalaina eta konposatu fenolikoetan aberatzen diren estraktu berdeak lortzea, obesitatean prebentziorako eta manilorako. Estraktu berdeak dinot, beha ziren berdeak, ziren more ilun-iluna, ze fruitea oso iluna zan. Eta, bueno, garrantzitu ikusten dut beha, atzenean nire tesien bipinen hauen diapositiba bat da, hemen, bueno, ez teko lotura askorik, baina guztoko jatan, bueno, ipinio atzenean, ze, bueno, gaur klimaren aldeko kontrako egune izan da, ba, nire tesiak, atzenean, kimika berdearekin lotura ukin da, oze, erabilio guztien teknologiak jasangarrek izin dire, eta beti modu eskutzakorra baten erabilito, horregaitik, ba, ipini gure nauen. Eta, bueno, ba, helburu horrik lortzeko erabilitako metodologia, azalduko zuet, badakit ez dela oikoena, baina metodologiak bat, emaitza beha salduko dut, zelan modu laburrago batean, eta nik uste ulergarriago batean aurkeztuko dizkizet. Bueno, nire tesia, hiru bloketan edo hiru zati nagusitan banatuta egonda, eta lehenengo zatian zer egin nuen, ba, bueno, Kanarietara joan, eta fruitok hartu.
Beridiku. Kaner eta joan gintzen zen, da frutok hartu gindu zen. Ez iosko zen agindu, ze usten duiten ziren. Eta zer gindu, ba, analizi egin. Eta horri begitu gindu zen, ze komposatu deko zen, eta zen lango, oza, eta zen betean, oza, ze kontzentrazinotan. Eta gero oso garrantzitu da, ba, komposatu horrek atzenean, gure gorputzean balizko efektu nuragarria pairatzeko, zurgatok izin bedirela, orduen, jaten dugunetik zurgatok izin arte, mantenu dira dire egonkor, orduen, aztertu gino zen be, egonkortasun gastrointestinala, komposatuena. Eta zer ikusi ginen, ba, atzenean, fruitu hauetek izala, hogei, bueno, identifikatu ginen zen, hogei beta laina eta hogeita masazpi komposatu fenoliko desberdin, eta ikusi ginen, egonkortasun komposatuena, nahiko ez egonkorra zirela digestioarekiko. Behin jakinde, zer dekon gure fruituak, ba, urrungo zaten izin zen, bale, erauzkin horriek, nola lortu modu jasangarri eta berde batean. Oin badakigu zer dekon, oin gurogu, atara. Da, atzenean bai ikertu ginen, nola lortu horrik erauzkinek edo horrik estraktuek, eta horretarako optimizo ginen zen, hiru erauzketa mota. Ginen, ultrasoinun bidezko erauzketa, presiopeko likidoko erauzketa, eta pultso elektriko bidezko erauzketa. Eta behin, ja, erauzkina lortute, baus ondo dekogu erauzkin bet, beha, funtzionatu dezake, ez, ba, gara, horretarako batzenan neurtuko duntzen be, jarduera biologikoak, antioxidatzailea eta antiinflamatorioa. Eta, bueno, emaitzen moduen, ba, bueno, ikusi ginen, zelan, zientzian beti positibo, ikusi ginen erauzketak eraginkorrak zirela, ba, hori, betalaina eta komposatu fenolikoak lortzako, eta gainera ikusi ginen, honik erauzkinak eukiela, aktibitate biologiko bat frogatute, antioxidatzailea eta antiinflamatorioa. Da zergaitik aktibitate hauek, haunek biek oso lotuta daure dauzelako obesitateagaz. Eta hemen sartzen da, hirugarren blokea. Atenean ikusite gure erauzkinak efektu antioxidatzaile eta antiinflamatorio bat eukin aldauriela, ba, oin obesitatean izan dezakeen efektua frogatzeko erabilik inozen irute iruele bat zelula lerroak. Kaso honetan horret dire, gure adipozitok, oza, gure gorputzean dauzen adipozitok, oza, gantza metatutan daurean zelulak. Orden, kasunetan, bitan banatu ginen esperimentu, azten dabizen zeluletan, oza, oda, adipogenesian zehar, eta, ja, behin, azita dauzen zeluletan. Ikusteko benetan, efektu, oza, edo prebentzinoan, edo, ja, oza, behin lodituta dauzenan, iargalduten zaurien zan. Eta, bueno, hemen kasunetan, gantza metaketatik aparte, inginun esan be, atenean mekanismoak ikusi, esan bale, argaldu iten dire zelulak, beha, zer gaitik, orduen ja genetikamente jongintzen zan. Bai, hau izin lehi, atenean oso sakona, oso orduen, bueno, beste barik, laburpen moduen, aurre dipositotan, azten dauzen zeluletan, laguntan zauen, zelulagea aukiten, baina, antura harin dute. Atenean hau izin lehi, interesantea, trastorno metaboliko antzako, obesitateak sortutako trastorno metaboliko antzako, baina adipozito helduetan kontrakoa, gantza, gutxitu iten zen. Orduen horregaitik bat, zenean erkarlan bat egoan prozesu guztien zehar. Eta, bueno, ja, iepa, ondorio moduen, labur-labur, puntea dienen frutuak, esan bezala, betalain eta komposatu fenolikoetan aberatzat dira, teknologia jasangarrik eta berriztatzaileak, estraktu berdeak lortzeko modu eraginkor baten baliagarret dira, estraktu hauek dipogenesian eragindena daukatela, eta trigliserioen metatzean metaketa be jaizten dutela. Eta, bueno, hau dan batera esan da, oso pintzartean harturik, kaktus honen fruituak obesitatea maniatzeko erauzkinak lortzeko hasierako material gisa proposatu daitekela. Izingo litike ondorio bat. Eta, bueno, gure izin eskero, askotan ikerketa zientifikoetan eta tesi baten topetan dana, iziten da, diapositiba hau, ikustea benetan, dana dauela publikaute, eta tesian atzenan topetan dugune da, karrera bat, eta ez tozu gozatuten askotan bide honetaz, soaz beti begitan de publiko behot, haukimeot publikaute, espaikot publikautenik, oza, zapaldu ingoztia, atzenean, honek nitzako esteko baliorik, ba, bueno, hor dau, ba, bai, ja, behin ikusite, igual dino zuleko, bueno, hor dau, beha, odol asko eta negarraran pullu asko dauz hemen botata beha, bueno. Eta, ba, hori zindedan eta eskerrik asko. Mila esker, Iban, aurkezpenagatik ez genekien kaktusek alako ere bilera, zekatenik, egia esan, oso interesgarria izan da.
Laugarren islariarekin jarraituko dugu, Irati Mendia Garzia etorriko da holtzara, teknologia industrialetan graduatua da, ingeniaritza industrialean masterra dauka baita ere, irakaskuntza masterra ere, eta ingeniaritza aplikatuan doktore. Gaur egun kafen ikertzaia da, IGD ikertzaia. Zatoz holtzara, Irati. Primeran eskerrik asko. A ber, lehenengo segatuko nahi. Vale, primeran. Vale, bueno, eskerrik asko aurkezpenaren gaitik, esan ez zuen bezala bat tesia teknunen eginuen, eta orain kafi mazden lanean nabita. Tesia bat tren ingurukoa da, bidaiari trenen esekidura neumatikoaren karakterizazio eta modelizazio dinamikoan. Bueno, espero orain errepikatu behar dut edo, vale, aurreagoaz. Bueno, izenburua... Vale, orduan, ze gertatzen den, guk esekidura neumatikoa da bidaiarion kaxaren eta bojiaren artean kokatzen diren globo hoiek. Diala, elastomero batzuk zuntze zirmotua daudenak, airea barrean sartuta ateratzean vibrazioak xurgatzeko gai direnak. Nola funtzionatzen du? Ba, bojiaren eta bidaiari kaxaren arteko altuera berde hori neurtu egiten dute. Altuera hori konstante irautea da helburu, azken finean trena beti altuera berdinean daukagu, eta batzuetan ba, berago balin badago airea sartu egiten da, eta gorago balin badago kendu. Baina beti ere altuera hori konstante irautea du helburu. Atal nagusiak lirateke horiek, baloia, tutua, eta depositoa. Eta horra azpian larrialdi malgukia. Zergaitik larrialdi malgukia, ba, globo bat denez, ba, zulatzeko arriskua dago, eta horrela beti ere ba, altuera minibot mantentzen da, trenaren segurtasuna mantentzeko. Hortaz, berezitasunak zer, lehen esan dugun bezala, elastomero bara, zuntze zirmotua, eta nahiko material komplexua. Bigarrenik, dakitze bat zikoan hau. Horain ondo egiten nabilez, baina... Vale, listo. Bueno, bigarren zatia zer baloia daukagu eta kanpota atera egiten da airea. Azkenik, hor barruko presio airea presioan dago. Eta bukatzeko esan duguna, altuera hori konstante mantendu behar da. Gure helburua zein da, vibrazioa mantentzea. Esekidura elementu bat danez, berez, vibrazio bat datorrenean, berak xurgatu egiten du eta goiko partera filtro bat bezala egiten du. Baina edozein gorpuz guk ere maiztasun natural batzu dauzago. Ze gertatzen da, horik itzikatzen badira, amplifikatu egiten direla. Eta filtratu beharrean, gehiago mugimendu amplifikatu egiten. Da hor bideo batzu zeuden, baina bueno, ezin izango ditugu ikusi. Eta grafiketa batean nola ikusten da maiztasun natural badela, tontor bat dagoela ikusten denean. Orduan zuek identifikatzen zuten tontor bat, esango zuek, arazotxo bat dago, edo, bueno, sistemak, orduan gure helburua izan zen ikustea, ber, trenak lan egiten duen eremuan, ea inestabilidade hauek dauden. Eta bestetik, ea gai geran ezagutu eta modelizatzeko. Ea eredu virtual bat egin dezakegun edo biki bat. Hortaz, lehenengo beti bezala literatur hausnarketa txiki bat egin genuen. Eta gero, zatika-zatika, junginan esekidura sistemaren atalak aztertzen. Lehenengo zatia zer, ikusi genuen saiakuntzak 20 hertzio arte lan asko eginda dagoela. Baina hortik gora gauza gutxi, horren gutxi bakarra. Eta gure tesiaren abiapuntu izan den lana dela. Gero, ikusi genuen azan, ze eredu raude. Ba, 20 hertzio arte, eredu asko. Baina hortik gora zer, gauza gutxi. Hortaz, gure fokoa hortxe jarri genuen. Lehen esan bezala, zatika junginen gauzak aztertzen. Lehenengo, materiala. Materiala saiatu egin genuen, eta eredu ezberdinak kalibratu genituen. Ondoren, auspoa bera, globoa. Jarraian, esekidura neumatikoa, baloia, tutua, gehi, depositoa. Ta azkenik, esekidura sistema osoa. Zango litzatekela, trenean aurkitzen dena. Vale.
Zeintzuk dira gure ekarpen nagusia? Lehenengoa, maiztasun domeinua lehen esan dugu 20 hertzio arte bakarrik zegoela. Ta guk gora igo ahal izan dugu baloiaren tamainoa txikituz. Geroz eta tamaino handiagoa denean kitzikatzeko indarrak askoz handiagoa behar dira eta gure makinak gaur egun ez dira, bueno, indar asko behar dira, hau saiatzeko adibidez bestela edifizio guztia vibratzen hasiko zen. Hortaz txikiagoa bada, makina kontrolatu batean egin alko zen. Ta hori izan da, lehenengo ekarpena. Honekin loturik, ikusi dugu nola tontor gehiago dauden 30 hertziotik gora. Eta identifikatu ditugu eta ikusi dugu zergaitik diren. Eta ikusi dugunez zergaitik diren saiatu gera eredu virtualak egiten edo modeloak. Hor, bai? Bai, listo. Gero egin dugun beste gauza bat ere izan da, erraminta hau pixka diseinua optimizatzeko erabili. Eta ondorio nagusiak zeintzut, balden esan bezala, ba, esekiduan neumatikoak baditu maiztasun naturalak trenak lan egiten ditun tokian, orduan kontuz ibili bargea, eta bigarren zatia litzateke, baiet, gai gerala eredu virtualak egiteko, baino zatika eta konplexutasun maila ezberdinarekin. Orduan, ba, depende zer nahi dugun, eredu bat edo beste erabiliko litzatekela. Ta, mila esker, hori izan. Eskerrik asko Irati aurkezpenagatik. Hemendik aurrera nik uste trenak bestera baten begituko ditugula, Beste perspektiba batetik. Ba, heldu da azken islariaren momentua, bai? Ane Portillo Blanco izango dugu oraino Oltzan. Biokimika eta biologia molekularrean graduatua da, irakaskuntza masterra ere badauka, eta doktoregaia da zientzien hezkuntzan, zehazki STEM hezkuntzan, bai? Bere hitzaldiaren izenburua honako hau izango da, zientzien irakaskuntzaren eta STEM hezkuntzaren arteko tartea murriztuz. Txalo bero bat, anerentzat. Bale, ondo, bale. Bueno, lehenengo eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Bale, hau dira giziak, perfecto. Esan duten bezala, nik zientzien hezkuntza ikerketan egiten dut lan, edo zientzien didaktikan, naiz eta nik biokimika eta biologia molekularra ikasi nuen, baina betidanik izan dut oso argi hezkuntzara bideratuko nuela etorkizuna. Gainera, laborategia zitzen gehiagik gustatzen eta ez nintzen bat ere trebea. Orduan, bueno, zentzu horretan ibilbide egokien aukeratu dala uste dut. Kontua da, gradua amaitu bezain laster, irakaskuntza masterra egin nuela, eta han, deskubritu nuen, hezkuntza ikerketa existitzen dela. Ez dakitean nik pentsatzen nuen irakasle gradua eta masterra amaitzen dutenean superpodereak garatzen dituztela eta jabadakitela betiko klase nola eman behar den, baina antza, badago jendea honetan ikertzen duena. Hezkuntzan dana iker daiteke. Ikertzen dira ikasleen zailtasunak zeintzuk diren, guztiek ditugulako zailtasun berdinak edo antzekoak, zelan edo ze jarduera erabili ze helbururako, ze dinamika mota, dana ikertzen da. Tarduan, igual hemen egon daiteken ez norbait hezkuntza ikerketean zer egiten dugun ezagutzen ez duena, ba nire helburua da orokorrean azaltzea nola egiten dugun lan, eta horrela nire tesia gero hobeto ulertuko duzu. Horri gehitu behar diogu biokimikaria naizela, eta nik konparaketak erabiltzen ditu dela beti gauza guztiak azaltzeko, nik ere gauza korrela hobeto ulertzen ditu delako. Orduan, konparatuko dut, hezkuntza ikerketa txerto baten garapenarekin. Zentzua dauka, uste dut. A ber, txerto bat garatu behar badugu, ezin dugu txertoa sortu eta zuzenean gizarteratu. Sormen bat iruituko litzaioke, ez litzateke bat ere segurua izango. Da lehenengo eta behin txerto hori egongo da garatuta aurreko ikerketa guztian. Eta hasiko zara, hasiko dira probatzen, simpleagoa den zeo zertan, zeuletan. Finduko da eta gero animalietara pasa gaitezke. Gero pertsona talde oso txiki batean, gero pertsona talde handiago batean. Eta behin, ziurtatu denean, txertoan sartutako mikrotxipa, 5G ondo konektatzen dela, eta gizartea kontrolatu daitekela txertoen bitartez, orduan gizarteratzen da. Bale, ba, hezkuntza ikerketan egiten dugu, antzeko zehozer baina mikrotxipoiek gabe. Guk materialak sortzen ditugu, materialoiek izan daitezke, jarduera bakar bat, jarduera multzo bat, proiektuak, eta ezin ditugu sortu, eta zuzenean eskoletara bidali. Osa, oso ondo egiten dugu lan, oso azkarrakara, baina azkara perfektuak. Beraz, lehenengo eta behin, azpimarratzen dut,
Material horiek daude ikerketan oinarrituta. Osea, aurrekoek egiten dute lan zeozertarako eta guk hori ere erabiltzen dugu. Eta gero, probatzen dugu ikastalde ahaliketa kontrolatuenean. Aplikatzen dira proiektuak edo sekuentziak edo dana delakoa, eta ikusten da zer gertatu den. Zer atera den ondo, zer atera den txarto, ea ikasi duten guk nahi genuena, zeintzuk diren ikasleen zailtasunak, baita zeintzuk diren irakasleen beharrak, eta horretan oinarrituta, berdiseinatzen dugu hasieran genuen material hori. Baina hori ez da nahiko, aplikatu behar da berriro beste ikastalde batzuetan, eta berriro ebaluatuko dugu zer gertatu den eta berdiseinatuko dugu. Horrela joango gara egiten, implementazio, ebaluazio, berdiseinu zikloak. Eta azkenean, testu inguru ezberdinetan aplikatuta, ja, konfiantza puntu batez esan dezakegu material hori erabili daitekela. Eta orduan ja, zabaldu egiten da. Bale, ba nik egiten dut lan honetan, baina STEM hezkuntzaren arloan. Eta orduan bagoaz nire tesiko bigarren meloia zabaltzen. Eta da, ze demontre da STEM hezkuntza. Bale, ikerketan daramate honen inguruan eztabaidan pilo bat urte. Baina, azalpen simplen erabaldin bagoaz, STEM hitzaren siglek dira zientzia, teknologia, ingenieritza, artea parentesi artean beste eztabaida bat dagoelako honen inguruan eta ez daukagu denborarik, eta matematika. Eta STEM hezkuntzak bilatzen duena da, disziplin artekotasuna bultzatzea. Hau da, disziplinak elkartzea. Azken finean bizitza errealean arazo bat konpondu behar denean, disziplina bat baino gehiago erabiltzen dira askotan. Tarduan, itzuli nahi da hori ikasgela bateko testu ingurura. Nire tesiaren atal handi bat egonda bideratuta, eztabaida honetara, ikerketa talde bakoitzak bere marko teoriko ezberdinak dituelako. Tarduan, anistasun handi horren aurrean oso zaila da irakaslei azaltzea zer den STEM hezkuntza edo zer egin behar duten. Tarduan, egin izan dudana da, marko teoriko horiek konparatu, eta ikusi dudana da, askotan, berdina esaten dugula. Izen ezberdinekin edo antolakuntza ezberdinekin, baina badagoela adostasun puntu bat. Eta hori, izan da, izugarri positiboa edo, ni oso pozik nagoen baitza horrekin, zanea duelako guztiok lehenengo eskaloi batera edo, igogarela elkarrekin, eta gero mila eztabaida dauden. Baina baditugu, printzipio batzuk, ja, adostuta edo. Tarduan, ezaugarri horietan oinarrituta, nik bi proiektu sortu ditut tesian bigarren hezkuntzarako, DBH3, laugarren maila, batxilergoko lehenengo mailarako, direla nola goza dezakegu eguzki asmodu osasuntsu batean eta kotxe autonomo bat sortzen. Bi ikasturtetan zehar eskola ezberdinetan aplikatu dugu irakasleekin elkarlanean, nahiko esperientzia polita izan da, danako soposik, eta orain nago bigarren zikloaren ebaluazio eta berdiseinu fase horretan. Azken finean, a ber, laburtzeko, nire tesiaren helburua da ikerketan oinarritutako STEM materialak sortu eta zabaltzea. STEM hezkuntza errealitate bat da. Kurrikulumean sartuta dago, ikasgeletan egin behar da, baina inork ez dauka oso argi nola doan hau. Orduan, azkenean irakaslek merezi dute jasotzen duten material hori, bueno, lehenengo eta bin materiala jasotzea eta bestetik ikerketan oinarritutako materiala izatea. Orduan, nire lana horretara bideratuta doa. Eta amaitzeko, irakasleren bat ezagutzen modu zuen, material bila da bilena, pasaio zuen ere kontaktuan nik bidatzen materiala inolako arazo gabe, eta hilabete gutxi batzuk berru, ja nik uste publikatuko dugula interneten eskuragarri, doakoa, edo norkera biltzeko, baina bueno, momentuz, norbaitek nahi badu, nik bidaltzen dut. Beraz, hau da dan, eta eskerrik asko. Ba, eskerrik asko, Ane, behintzat gurekin tarteak bai murriztu dituzula, bai. Ia da, bueno, ba, eskerrik asko lehendabizi itzaldi guztiengatik eta benetan gozagarria, plazera izan da zuen aurkezpenak entzutea eta ikastea, pilo ikasi dugu, ez da, zuek zer moduz. Ondo, primeran. Datu guztiak gorde dituzue? Neri baten bat eskapatu zait, baina lasai ze hortarako halako kronika batiteko bi gonbidatu berezi ekarri ditugu. Mesedez, zatozte holtzara, Onintzaen Beita Mauregi eta Unai Iturriaga Zobazartaza. Atzeko filan jesarrieta, datu batzuk apuntatu, sekula entzun ez dugunari,
zentzu apurren bat hartu. Bueno, ba unai honetan ere, Prada lesa gertu jaku. Beraz, zientzia askea denik, ez daigula esan altu. Baina aurkezpenak joan dira behintzat dotore eta borobil. Onartu behar dutena goela, mundu hortatik oso hurbil. Jakina honintza berriz Pradales aipatu da baina tranquil. Ze azkeneko islari hori txertoaren bila dabil. Ni beti letren mundu horretan moldatu izanaz hobeto. Ingenieritzat nire ustetan zientzia fikzioa deko. Ordu erdian nago pentsetan, dana garbi esateko. Zenbat lan egin daben jenteak, guk trenez lo egiteko. Bai tren batean antza badago, ai elementu illa da. Ta horren berri jaso dugu gaur, zeikerketa ze pasa da. Diozu lasai pasa leikela tren batean lotan gaba. Banio nurduri joango naiz beti, globo alertuko bada. Aizea bota, aizea hartu, zero bat bi iruta lau. Hainbeste buelta gure bidea, beti egoteko lau-lau. Baina bardin da globoarenak, nila zaitu behegin hau. Esan da benez airbajak beti behar danean saltoten da. Normala ondo salto egitea, beratzireun txip hoiekin. Aurkezpen horrek guztiz bat egin du gaur honintzan nirekin. Ez dakit tipo horrek horretaz, gauza gehiegi badakin. Baina ikusten dut stand-up baten Antxon Telleriarekin. Elektronika inguruetan bere jakintza makala. Naiz ez ulertu bere azalpena, izan da luze zabala. Atara kontu nire txikitik, gaur berari entzunala. Kuriosoa iruditu jat, kaputxa jantzi dauala. Wala.
Zertaz ezkaren hemen onintza gaur gubiok konturatu. Arratiarrak esandakoak nau kolpean harrapatu. Kaktusak famatu egin ditu, goraipatu ditu altu. Kaktusak az jaten baino gurago, gerrikoa pixkat lasatu. Egia esan naiz eta estan ikerlariaren kulpa, ni jaiotzatik bizi izanaz, pisu apur bat hartuta, ta beti gauza bera entzuten gizarteaz nazkatuta, hasieran igual gaur sentidunaz, pixkat interpelatuta. Jakina ze gaur egunean dago gorputze derraren gerra. Milimetro bat, gramo bat hartu, ta esaten da okerra. Ein baduzue ikasketa ta ein baduzue masterra. Topau bide bat bat egiteko zientzia eta plazerra. Gube animau ginen ikasketetara, baina tesi askorik ez gendun atara. Agertokitan gabiz ona eta ara, igual gure zientzia plazerra bera da, igual gure zientzia plazerra bera da. Matrikulatu nintzen arte ederretan, enuen lan asko egin nik gelaren bueltan, baina ze ikerketa bai ostegunetan, taberna honek orduan beste izen bat zeukan. Taberna honek orduan beste izen bat zeuka. Etzan asko komplikau horretan onintza, errestopatu neban gerorako giltza. Nik aukeratu neban ai kazetaritza, baina leioan ginen gu kafeteritza, baina leioan ginen gu kafeteritza. Beste autodidakta askoren gisara, zeurez ehundu duzuzuk zeure izara. Akademiatik gaur plazara izan da, eta zuaztero joaten zara ba plazara. Eta zuaztero joaten zara ba plazara. Gernikara joatenaz, astero denboraz, etxeko barazkiak antxe saltzen dodaz, baina aurrera egin behar bada ganoraz, orain igotxungoak jarri behar dodaz,
orain igotxungoak jarri behar doda. Ara entzuteak be, ze onura dakarren lehenago zen biltzena, jakitatez erren, plazan geratu behar duzu aina barmen, artikuloa idatzi Gernikan neitzurren, artikuloa idatzi Gernikan neitzurren. Igotxungoak jaten, hasiko naz hemen, ta ia abenduak gero zer dakarren. Kartel bat egingo dut, erditu ondoren, ara persona bera orain eta lehen. Ara persona bera orain eta lehen. Laster dator umea naiz eztan biharko, zientziak egingo dau naturara salto, eta umetxo horren amazarelako, interpreterik behintzat ez dozu beharko, interpreterik behintzat ez dozu beharko. Hori ezin da, hori ezin da altu, aitortu oraindik umea ez da egongo, akaso isilik, ta ulertu ezina, euki ezkeronik, ezingo deust pasatu testu idatzirik, ezingo deust pasatu testu idatzirik. Titulu bat lortzea, etzan zure ametsa, bestelako gauzekin betetan despentsa, baina datorkizuna zapurtxo bat pentsa, hori bai da masterra eta doktoretza, hori bai da masterra eta doktoretza. Askotan pentsatu dut nik horretan jada, ta azkenean aurdun begelditu gara, baina upentzatuz nago ni azken bolada, ez da zientifikoa, instintiboa da, ez da zientifikoa, instintiboa da. Naturak naturatik ekarria noski, sortzea da merkea, eustea garesti. Gero kezka oztuko da edo euritan busti, lasai oingoak datoz bosge eta guzti, lasai oingoak datoz bosge eta guzti. Zuk be hasi zenduzan orduan nik be bai. Baina horretaz masterrik ez dut hemen egin nahi. Ikasketa guztiak bidalita porai. Makina bat kokolo izan da doktore gai. Inteligentzia ez da ez absolutua. Sarritan gorde deusku horretan lutua.
Danek ez duten zuten batera kukua, baina gaur jarri dabe dotore puntua. Gai interesgarriak ta denak euskaraz. Barriro akordatu naiz horrek esanaz. Barriro akordauko zara igual gaur gabaz. Eta enaiz aztuko kepa altonagaz. Ilea zeukanean agertu da eta. Argazki hori euki da benez gordeta. Larraunatik mundura enezen bat buelta. Zuk begaldu zenduan inozan oreka. Parranda esan dabe zuk buruagaz bai. Batez ere gaueko piztia zanunai. Ordukoa ikustea besterik ez dut nahi. Iruñan estudiatu garezen berriz jai. Uztailean zan beti larra onakoa. Ni ere izan nintzen inoiz joatekoa. Mila buelta eginda titulu bakoa. Berandu jaio nintzenen az perfektoa. Baina zuk tituloa jaiotzaz daukazu. On unai Iturriaga deitzen altzabiltzu. Nire referentea beti izan zarazu. Ba berdina izan gendun zuketanik maixu. Baina gehiena ikasten da bidean beheti. Hori bidea egin dauanak badaki. Telebistan bezarri zabiltzu ederki. Telebistatik zelan alden du baneki. Dirua dagoenean joaten azara. Beraz show me your money. Beste bat atara. Zientzia eta dirua mundua zer daba. Azken batean danok animaliak gara. Jateko ohitura dugu egunean irutan. Eta gero ibili bertzotan puntutan. Ta suertatu ezkero nonos narrutan. Horretarako sarri egin dugu burrukan, bik espada begura hori aindagatxa. Inoiz hartu izan diot imposible tarraza. Baina bota deutza zu bizitzari gatza. Bai eta barriro ezin daolakorik pasa. Aizu zientziatik urrundu egin gara. Bueno edo ez hainbeste zientzia dana da. Formula astrakturen bat behar dut atara. Filosofikoa da gure begirada. Batez ere zurea kana eta guzti. Zuk nire zaurietan nahi ogia busti. Baina hortxe zagozu eguzkiz eguzki. Einstein behala zebilen eta horrekin aski. Hainbeste ez dakit baina ondik hemen nago. Ta egon zaitezela ondino luzaro. Lizentziatura ere nire txean dago. Hori gabe beona zarela ziur nago, aizu eta denpora zelan neurtu leike. Erlojuekin errez da denbora bete, baina horren tezirik ez da saldu merke.
Ez direlako ikertu mikasata ete, baina denok daukagu hemen geure etxea. Ta ara ez joateak sortzen dauletxea. Esan nahi dut tokatzen dala amaitzea. Pintxo batzuk janeta gubiok jesartzea.